Frantzia eta Espainiako gobernuen inposaketen aurrean indarrak batzeko asmoz, hainbat mugimendu ezberdinetako kideek bat egitea erabaki dute. Herri mugimenduan ari garen hainbat kidek hausnarketa hau herriari zabaldu nahi diogu. Erasoen aurrean herri erantzun bat artikulatzeko beharra ikusten dugulako. Espainia eta Frantziako gobernuek nazio bakarraren ildoari eutsiz, legezarrak aplikatu eta inposaketaz Euskal Herria etengabe erasotzen dutela salatu dute. Azken aldian, eraso hauek gero eta ugariagoak direla. Frantziakoaren bidea beretik euskararen normalizazioari mugak ezartzea, hizkuntza ordezkapenaren bidez euskaldunak asimilatzea, eta Euskal Herrian bertako hizkuntzan bizi ahal izateko trabak jarri nahi ditu. Frantzian lurralde kolektibitaterik ez onartzea, Europako hizkuntza gutxituen karta ez berrestea edota hezkuntza erreformaren bidez, ikasleak euskara ikasteko eskubidea ez onartzea aipatu ditu Azaitz Gartziak. Espainian, besteak beste, Huertek ezarritako LOMCE legea nagusitu dute. Kataluniarrak espainolizatzeko erakutsi zuen asmo bera duela Euskal Herritarrentzat. Krisi egoera eta honen ondorioz egindako murrizketak ere Euskal Herriaren kalterako direla salatu dute. Hartutako neurriak elitearen mesederako besterik ez direla. Zentralizatzailea, uniformizatzailea, espainolizatzailea, atzerakoia, adoktrinatzailea, segregatzailea eta elitista da erreforma. Esan bezala, horri guztiari aurre egiteko hartu dute herri mugimenduak batzeko erabakia. Gonbitea luzatzen dizuegu norbanako zein eragile bakoitzak bere ekarpena egin eta zapaltzaileen aurrean herri gisa agertu gaitezen. Nahi duen ororen hausnarketak bildu eta erantzun bateratu bat emateko posta elektronikoa ere sortu dute. Herri deialdia abildua@gmail.com